Zen antologia poetikoa orkestera etorri gara, hemen bildu geha. E, batetik... E, Jesus. <laughs> Agur zane, e, usurbilko alkatea, peiotxoteko baleazuria argitaletxeko arduradunetako bat, eta ni e, baleazuriako naiz, baina e, komentatu behar dizuet, e, arkaiz milan kultura diputadoa etorzeko azala, baina azken momentuan olako gauza konturen bategatik ezin izan du etorri. Beraz, e, testu bat bidali digu, eta nik testuri irakoriko dut e, berea baliz bezala. E, eh? ez nire baliz bezala, berea baliz bezala. Laurde urte dira joxan hartze hilzala. Bere poemak eta bestiak oraindik lagun artean abesten eta gogoratzen dira. Eta argi dago bere poemeetako letrak aski ezagunak direla. Ez dok amairuren zorzaietako bat izan zen, eta liburu ugari argitaratu zituen. Arzeren aia, poesia, liburutik atera eta jendaren gana urbiltza izan zen. Horregatik urte batzuen ondoren, uste izan dugu beharrezkoa zela bere ondarea gogora ekartzea eta bere poemarik ezagunenak eta biribilenak publiko zabalari idazi zeskaintzea. Horixe izan zen bere asmoa, poesia guzien gana urbiltzea, Eta liburu honek hildo beretik jarraitu nahi du. Arzeren poesia edon hori hurbiltzen zaiatuz, bere lana eta arnaza guzien gana daitezen. Gogoratu behar da, Gipuzkoako foru aldundiko koldo mitxelena librutegiak, Gipuzkoako poeta emblematikoaren dokumentu fondoa gartu zitxuela. Irrugeita, amarreko amarkadetan, euskarazko poesia esperimentala eta banguardiako sortu zuena. Eta euskal poesia modernoaren egiletako bat izan zena. Fondo horri dago kionez, azpimarratu behar da poeta hondi bati buruz ari garela, eta aldun diak bere fondo guztia bildu dituela, fondoa sakaban azea edo eskutatuta mantentzea saiesteko. Erosketa honen bidez euskal kulturaren ondare paregabe askuratu dugu, bai eta parteko dokumentu iturria ere. Bere sormen prozesuari buruzko begirada privilegiatua eta gure iragan urbilena zauzeko aukera ematen diguna. Horroimena biziri mantentzeko. Gainera, konserbazeko, zainzeko eta zaguzera emateko konpromisoa hartu dugu. Artzeren obra esperimentazioa vanguardista sakoneko mezu sakon eta landu baten zerbizura dago. Eta mezu horren helburua da entzuten duen jendeak eskuragarri jartzea. Aipazekoa da baita ere, musikaren eta berrezkura penaren alorrean egindako lana. Anaia Jesus marirekin batera, tobera eta txalaparta bezalako instrumentu tradizionalen inguruan. Koldo Michelena kulturunea bazitxuen arzeren lanik esan gura txuenak. Iruro gehi argitalpen baino gehiago, bere idazkiak eta bere irudiari buruzko azterlan kritikoa biltzen dituztenak. Josean arzeren beraren aiari jarraiki eta Carmen Esteban alargunaren erabakiz, fondorri legatu bakarra gehitu behar zaio, onako agiri hauek osatua, liburuak. Fondaren zati garrantzitsu bat, bigai nagusitan zentrazen da, euskal kultura tradizionala eta mitad Verás que en Sorcunza se garatu que esca espiritual sacona de la eta. Ahorita, es eh, que las ideas citacoa, esta que ni que gastelerase o se satanizone, es eh, que a su lugar salontan. Bueno, ya creo de eso ya que... Hace cuatro años que murió José Arce. Sus poemas y canciones aún se cantan y recuerdan entre amigos y está claro que las letras de sus poemas son de sobra conocidas. Fue uno de los fundadores de Dokamairu y publicó numerosos libros. El deseo de Arce fue salir del libro de poesía y acercarse a la gente. Por eso, después de unos años, hemos creído que era necesario rememorar su patrimonio y volver a ofrecer sus poemas más conocidos y redondos de forma escrita al gran público. Esa fue su intención, acercar la poesía a todos. Y este libro quiere seguir en la misma línea, tratando de acercar la poesía de Arce a cualquiera para que su trabajo y su aliento llegue a todos. Conviene recordar que la Biblioteca Coldo Michelena de la Diputación Foral de Guipúzcoa incorporaron los fondos documentales del emblemático poeta guipuzcoano, introductor de la poesía experimental y de vanguardia en euskera en los años 60-70 y uno de los artífices de la poesía vasca moderna. De este fondo hay que destacar que... Hablamos de un gran poeta y la Diputación ha reunido sus fondos completos evitando así que el fondo se disperse o que se mantenga oculto. Con esta adquisición nos hemos hecho con un patrimonio inigualable de la cultura vasca y con una fuente documental extraordinaria que nos posibilita una mirada privilegiada sobre su proceso creativo y conocer nuestro pasado más reciente para mantener viva la memoria. Nos hemos comprometido además a conservarlo, a cuidarlo y darlo a conocer. La obra de Arce significa la experimentación vanguardista al servicio de un profundo y elaborado mensaje de fondo, cuyo propósito es hacerlo accesible al público que lo escucha. Hay que destacar también su labor de investigación en el campo de la música y, de, y también de recuperación, junto con su hermano Jesús Mari, de instrumentos tradicionales como la tobera y la charla aparta. Colo Michelena Cultura unía y albergaba las obras más significativas de Arce, más de 70 publicaciones que recogen tanto sus escritos como estudios críticos acerca de su figura. Siguiendo el expreso deseo del propio José Arce y por decisión de su viuda Carmen Esteban, a este fondo se suma ahora un legado único constituido por la siguiente documentación. Libros. Una parte importante del fondo se centra en dos temas principales, la cultura tradicional vasca y la metafísica, debido... a la profunda inquietud espiritual desarrollada en su última etapa creativa. Eta hoxe, eh, Arkez milan, kultura diputadu, diputaduak, biali diguna irakurtzeko eta orain eh, usurbileko, usurbileko Ez, iz, iza, itza du. Ezan behar dugu eh, oso eskertuta gaudela, oso, eh, baleazuriako balea zuriako lau kideok oso eskertuta gaudela usurbigo udalarekin, ze aiei esker kaleratu izan dugu liburu, liburu hau. Ba, eguarri honda noi, arkaitzen, bueno, Feliperen hautan arkaitzek milenek gogorara zibezela, uptarriaren amabian, bete dira la urte, josean hartze joan zitzaigula, eta beste behin, ba, bera omen du, eta gogan hartu genuen bere sorterrian, usurbilen. Besteak beste gaur hemen aurkezten ari garen enborretik antologia poetikoa aurkeztu genuen, orduan usurruien, Mikel Aboa plazan. Esan da, pandemia lertu aurretik duela Erna Muina gaur aurkeztera gatozen lan honek. Balea zuri argitaletxeko kideak, usurrigo udalera etorri ziren antologia egiteko asmoa zutela esanez, eta nola ez guk genuen zalantzarik izan, eta argitalpen hau balaguntzea erabaki genuen esan bezala ordea ba, mundu mailako osasun krisi latza lertu eta izoztuta geratu zen ordutik. Poesiari ateberri bat zabaltzeko erabaki zuten balea zuri argitaletxea sortzea, ala, atera ziren itxaso zabalera bimia eta mazazpian, naiz eta poesiak urte batzuk lehenago elkartu zituen bere sortzaileak. Ordutik, besteak beste, ba, poesia lanberriak argitaratu dituzte, klasikoak euskarara itzuli eta baita sariketa bat martxan jarri ere Donostia kulturarekin batera. Eta orain josan Artzeren poemak bildu dituzte antologia honetan eta nola ez, ba eskerrak eman nahi dizkiet gure herrikidearen ondarea transmititzen laguntzagatik. Izan ere, Artzeren mundu handia bere unibertsoa ezagutu, irudikatu, oroitu, sentitu, partekatu eta bizitzeko aukera ematen baitugu, ematen baitigu enborretik antologiak hartze dagoen tokian dagoela ere guan jarraitzeko. Josean hartze gure herriko poeta izan zen, da, kanpoan ibilia izanagatik, beste zerren gainetik, usurbildar petoa baizen, josean hartze. Herrian egon baino, herrian bizi egin zen hartze. Herriko gaiekin, Euskararekin konprometitua eta eragilea. Herriko memoria eta gordailu bizia. Goitizena ere alako xaukeratu zuen, hartzabal. Ondo, gure herrikoa, herriko poeta ibiltaria baizen hartze. Mundu poetiko aberats eta, la, eta zabala landu zuen, hainbat iturrietatik edan bai, baina batez ere zainak usurbilen zituen. Josianek bere lan poetikoan, iturriak, zuaitzak, elurra, txoriak, horiek guztiak erabiltzen dituenean, usurbildarrok gure herriko bazterrak irudikatzen ditugu. Agerikoak eta eskutukoak eta badugu egilearekin, badugu nola ezartzerekin konplizidade bat. Konplizidade isil bat. Azken batean hartzeren mundu poetikoa osagai ezinbestekoa baita gure herriaren iruditerian, gure herri iruditerian, gure pentsamenduan, gure Balore eta emozioetan eta nola ez edoitz bakarrean gure herriko kulturan. Eta guretzat bere ondarea bere ekarpena zerbait balima da inspiratzailea da. hartze bere garaiko kanonekin apurtu zuen, baina sentsibilitate handia erakutsi zuen gure erraiekin, gure sustraiekin, ondarearekin iragana eta geroa uztartzen zituen bereak dira hitzok hemen e, topatu daitekeen e, e, olerki batean esaten du iturri zarretik edaten dut ur berria edaten beti berria den ura betiko iturri zarretik gure balioak esaten esatenuen bezala gure balioak eta ondare azainduz etorkizunari begira aritu zen iragana eta etorkizuna josiz. Erakutsi digu aurrerantz egiteko bidea garari, garairik gordinetan ere posible dela. Hortxe ditugu beraz etorkizuneko hitzak eta giltzak. Kontzientzia liriko eta etiko bat. Badugu beraz nora begiratu herri honen eraikuntzan ari garenok hitzak ez dira inoiz hiltzen eta ondorio zidazleak erez. hartze, gure zuaitzetan dabilen, txori hilezkorra baita. Mila esker. balea e, zuria argitaletxearen aldetik, bueno, egun pausgarria da, dudari gabe, gaurkoa, liburu zora garria orkesten dugurako. E, berretxin, Felipe nire lagunak esan duena, eskerrak benetan e, usurbilgo udalari beraren gatik eta bere eskuz bere eskutik e, argitaratu baitugu e, liburu hau eskerrak ere bai e, Carmen Esteban bere alargunari ba e, gure esku jarri ditulako poematxo e, argitaratu poematxo batzuk argazkia bere laguntza auki dugu eta beti gure ondoan egon dudelako. Eta e, hasi e, aurretik esan dit mesedes e, eskerrak emateko bere partez guztioi eta bueno, oso oso eskartuta dagoela. Esker bereziak ere bai Elkar Fundazioari eta bereziki hemen gurekin Jose Mari dagoen bere arduradunari, ba bere aldetik ere ba eh, laguntza eta eskusa baltasunez behargenun guztia eskaini digulako. William Blake poeta ingelesak esan zuen mundua ondarrale batean ikusteko eta zerua lore basati batean bildu infinitua zurezku aurrean eta eternitatea ordubetean. betean. Iruitzen zait horrelako gauzak ikusi eta adierazten dutenak pertsona apartak direla. Natura txikitzen ikasi behar da modu integral eta inklusiboan beregia egia saiestu gabe barneratu eta gizakia in, unibertsuaren silborra dela kontura, kontutan hartu gabe, bertan kokatu modu harmonikoan. Horrelako ariketa egiteko gaitasun berezia eduki behar da. Are gehiago, bertatik bestelako irudiak edo irakaspenak ondorio estatzea eta bestei igortzen lortzen dutenak nahiko urriak dira. Horietako batzuk artistak, musikariak, idazleak edo tapoetak izaten dira. Aizuzen zuzen ere josan hartze horietakoa zen. Eta bere poesian horrelako keinu zehaztasun eta punte ugari topatzen ditugu bakoitza bere nabardura bereziarekin. Irudi, paisaia, metafora, itzjoko, musika eta sana, ederrez betetako lerro ugari utzi zizkigun. Gaur egun euskalduntasunaren ondare, kulturalaren betira, betira markatu, Gaur egun Euskalduntasunaren ondare kulturalean, betirako txertaturik dauden poema eta kantu ezagunak bere eskutik jaso ditugu. Bitartean, esaldi bat, bibegi, maitasuna maitatzeko eta maitatu izateko lanbroa bide osoan zehar gure baitan pizten diren bazter miresgarriak ikusten saiatzeko, basoaren oiuetatik aratago. Argia eta ilunpea kontzientziak dardar egiten duen espazioa. Momentu miragarria, egoera magikoa sortzen du josean hartzen hartzek bere hitzak gure entzumenetik barneratu eta gure gogoa zulatzen dutenean. Eta maite ditugu maite horrelako sentsazioak. Lanbroa gure begiak ez ezik, geure izaeraren zutabeak kolokan jartzen dituenean. Etzen gai sakonak eta baita egunerakoak ere jorratzen zituen poeta soia. Aitzitik, poesiaren misterioari eta berotasunari esker, bizitzako gertakarien ezagutza zinezkoenean barneratu nahi duen poeta bakan eta zuarrazari gara. Originaltasuna hartzeri datorkio bere baitan arakatzen zuelako. Arnaz poetikoa bere izatearen sakon-sakonetik iristen zitzaio lako. Intentsitate, zehaztasun, eta originaltasun handiz. Gure hizkuntzak ere josan hartzenen poesian arnasten du, eta arnasteaz gain argitasuna eta distira lortzen du lerro bakoitzean alaber. Itza eta kantua menderatzen zuen eta bien arteko talkan gure sustraien txakuntxakun miragarria sortzen du. Alaxen abaritzen da bere hitzetan eta bere hitz jokoetan, musikaltasuna eta ritmoa nagusi diren. Horretaz gain, mesusakon eta sentipen benetakoenen adierazle dira bere itzen joskera bereziak eta ele deigarrien nabarmentze ugariak. Eta augusti hau bere egunerokotasun oinarrizkoenean ere islatzen zen. Bere keinu, begirada eta isiluneak konpartitu genuen ontzat. Okerspaldi banago, gutxi gora bera, duela hogei edo hogeita bat urte ezagutu nuen josean hartze, eta tarteka elkartu izan ginen, mendian, itx eta fitxe bandako lagunekin, bizpairutan bere txean, eta azken urteetan, senbereen atxa elkarteko bileretan. Momentu gogoan asko bat ditut nere horreimenean gordeak. Joseanek magia egiten zuen, Ez hoi ikitzekin, keinuekin ere bai, batez ere keinu txikiekin. Berarekin beti gogoratzen naiz, dartzen lin te berde bat hartzen dudanean. Izan ere mendi buelta bat ematen genuenean, beti eskaintzen baitzigun dartzen katilu txiki bat gertu geunden hoi. Eta nola betetzen zuen katilua, eta nola eskuekin eskaini, eta lusatzen zigun modu lehun, bezain bereziaz. Bai, bere keinu ez magia egiten zuen. Itzekin alaber, bos goraz egiten zituen irakurketak, hileak zutitzen zizkigun eta bihotza estutu. Augustia, izaera sendota doain betetako pertsona batenak dira. Eta berak idatzitako lerroak hori xe dute. Ez dago lerro bakar bat ere unearen magiaz beteta ez dagoena. Dena da ezoikoaren lerroetan, dena da musika, dena eskaintza, dena harmonia. Gaian hitzak jorratu izan ditu, ala nola, herria eta gure kulturaren aitorpenari dagozkionak, naturaren oiartzunari buruzkoak, gizakia eta bere nabardura ezberdinak, eta jainkoaren presentzia azken honen hildoa sakonki jorratu zuen bere bizitzaren ondarreko biliburuetan. Baina edo gaietan arituta ere modu mistiko eta estetikoan fokatzen zituen bere lerroak. Bizitza mistikoaren gakoa, jainkoa gauza guztietan bilatu eta aurkitzean datza. Mistikoa ez da konkistatzaile bat, gaueko morroi bat baizik, misterioaren ibiltari bat, bidaiari bat, lainoaren bidean jabardura guztietan lausoa denari mistikoak natural, naturaltasunez izaera aldatzen dio. Berekeinu guztietan eta irribarre bakoitzean, lillura igorriz, urratsu guztietan, behatzen duen begirada bakoitzean eta egiten duen ekintza bakoitzean, magia harakatzaile bat dago. Horregatik musika isila, soinu dun bakardadea, eta jarrerasiko magikoak agerdeitezke bere hitzetan eta beti sugar gori batez giratuta, aratagokoaren presentzia. Josanek etzuen harimaren gaua ekarri gogora, ez egun senti dizdizaria, ez dago goizalba baino atseginagoa zen gau iluna ere, aitzitik, bere poemarik ederrenetako bat oparitu zigun lambroa pausatuz, ilunbean diztira baten bila horrexegatik maite ditugu, maite ditut gure bazterrak, lambroak eskutatzen dizkidanean. Eta eskutuko lambro hori argitze aldera, egiaren sugar indartsua agertuko zeigu mistika berezi baten eskutik. Zer iskutatzen duen ez ditanean ikusten uzten, orduan hasten baina naiz izkutukoa, nere baitan pizten diren bazter miresgarriak ikusten. Josean mistika, keinu mistika da, eta laino edo lambroaren mistika. Ikustea eta ez ikustearen ertzetan mugitzen den mistika. Lerro zehaztu gabe eta gorputz difuminatuaren mistikan mugitzen dela esango genuke. Haren mistika ez dago volumenan, volumenaren utxunean, naturaren taupadan baizik. Baita lurraren arnasan eta zuaitzen berotasunean ere. Sugar mistikoa errautsi zostua da, hotzetik eta ziurgabetasunetik elikatzen dira. Eta alere, txori kantarien eta kimul horredunen egun sentia iragartzen du. Giza jarrera hori gauari argi burrumba handi bat ateratzen diona, iluntasunaren ilun perodia zeharkatutako argiak sortzen duen distira itzela bezalakoa da. Bizitza izugarri maitatu eta miresten zuen hartzek, baina bere salderantziz da, bizitzak maite gaitu, eta josianek maitasun horri erantzuten dio amets miragarria bihurtuz bizitza. Denboran zehar mugitzen ari den norbaiten amets honetatik aratago, gertatzen ari dena besterik ez dago, edo zer dela ere. Mugitzen diren gorputzak, agertzen diren argiak eta soinuak, pentsamenduak eta emozioak. Zeren bizitza bera maitalea baita, beti horrela izan da. Bizitzak maite gaitu. Doainik maite, doainik maite gaituen oparia. Eta oparia hau behar bezala onartu behar dugu. Mezu hau bere poesia osoan leit bat dela da etengabe. Bere itzak irakur ditzagun bizitzaren, bizitzaren oparia arnasten dugunean beraudastatuz. Gogo argituko digu, pentsamendua zorroztu, eta begirada postasunez beteta utziko. Horrela, iluntasunan ekes agerdak iguke, izan ere, argi, handi edo txiki batek, gela ilurena indarrez argitzen baitu. Eskerrik asko. E, bukazeko, hemen zaudeten nokean galderaren bat edo bazen dute, eran zuteko si tenéis alguna pregunta o alguna duda. O... Ba, Ibai, zinitzen da gara, eh, poemak aukeratzeko profesora? Hori peiok esango dezo. <laughs> bueno, egia esateko e, lauki den artean egin genuen aukerak eta e, neurri batean banatu genuen bere liburu esanguratxuenak eta, ba, e, norberak, e, bueno, aukeratu gintuen poemak. Ze kriterioa ba, batetik e, poema esanguratsuenak nahi genitun berreskuratu, e, gure ustez esanguratsuenak borobilenak, eta beti e, kriterio literarioa, esan edo gure ustez ederrenak direnak, e, esan nuke ederrenak eta esanguratsuenak. Uztut liburu bat edo bitatik, ba, ez genula gauza hondirik, hartu, baina gehi, liburu gehienetatik e, hartu dugu aleren bat. Batzuetatik gehiago, bestetatik gutxiago. E, bai, bai, bisualenak hori da, estetika bizual hori eta... Experimentalena. Experimentalenak. Experimentalenak kanporan, kanpon geratu beste, besteak beste ere problema maketa, maten pro, zuela. Maketa, maketa problema handia. hondia. Maketa problema, problema zegoen poemazkorekin, eh? eta E, e, liburuntan importantea da maketazioa ba. eta ordun maketa maketazio horretan sartzen ez ziren hainbat poema ez eta gurezat onak izan e, egiten zuten estetika ezagun bat guk nahi genuen estetika hori bai anto, antologia mantendu bar zuen halako estetika berezi bat bai eta

gainera irudi hori betetzen du pixka bat e, natura, natura lurra eta baita ere zerua e, nola baita ez dakit e, lotzen duen e, irudi hori eta irudi hori izan diteke ba, e, hildo edo kate hori a, zuaitza dena eta baita ere gizakia ere e, errepresentatu dezake, baina batez ere da aritzek esan duena. Gero komentatu, badaude bi hiru Carmeni esker, e, bere eskus idatzitako e, poema pare bat, atzean dago bat. Eta hoe geitu nahi izan dugu, ba, bueno, baita bere kaligrafiari ere omenaldi eginez. Listo, eh? Misteri es. Misterik ez badago, ba eskerrik eskerri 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 asko. Eskerrik asko guzti hoi.